Kristau senideok. Atzokoan santu guztien jaia eta gaur hildakoak ditugu oroitzen. Egun berezia guztiz eta oso hurbiletik ukitzen gaituena. Gaurko jaia bizitzako gertakari gordinetik abiatzen da. Maite izan ditugunen eriotzatik. Ez eriotza orokorretik, ideia modura edo filosofi kontua baliz bezala, ez. Baizik eta guztiz gertukoak izan ditugunen eriotzetik. Eta hau da egi gordina, maite izan ditugun eta maite izan gaituzten asko, joan egin zaizkigula betirako. Aurpegi ezagunak, historia zehatzak, bereiekin bizi izan ditugunak, bakoitzak bereak ditu, bereien izen propioekin. Eta pertsona horiek galtzean gure bizitzarentzat galera izan da. Beraz, gaurko abia puntua ez da filosofikoa edo teologikoa edo ez. Bizia bera da. Maite izan ditugunen eriotzatik abiatuta. Eta lehen irakurgaian entzun dugu, urrun joan zait bakea. Urrun. Mila kontsolamendu bila daiteke, baina lehen golpea, nahiz eta jakin eriotza beti datorrela, gogorra izaten da. Honen aurrean ez dute zer balio gure kulturak eskainitako aringarriek. Distraitu zaitez, ahaztu ez. Bizitza bere gordinean, bizitzak eriotza darama. Eta ez da erlijioa berak ematen dizkigun erantzunek ere lehen golpean bintzat. Hau irakurri dugu lehen irakurgaian. Neure artean diot, akabo nire etorkizuna, jaunak eman zidan itxaropena. Jaunak eman zidan itxaropena, akabo. Lehen bainuen, orain ez. Hori entzun dugu. Askotan esan ohi da, ez dira hil, geure bihotzetan bizirik dauzkagu, geure oroimenean, bihotzean, tabar. Baina gure bizitza eta oroipena ere oso laburrak dira. Eta gureak ez direnak, guk ezagutu ez ditugun aurrekoak, eta jadanik inork gogoan ez dituenak, eta bakardadean joan direnak inor gabe ondoan, misterio handia eta sakona da maite ditugunen eriotza. Eta handiagoa ezagutu ere ez ditugunena. Misterio bildu ezina. Eta honek beste dimentsio batean kokatzen gaitugu. Irakurgaia jarraituz, isiltasun horretan suma daiteke argi izpi txiki bat, alentzun dugu. Zerbait dakart gogora. Jaunaren ongin nahia ez dela bukatu. Ona da, harengan usteon dutenentzat, haren bila dabintzarentzat. Onda, jaunaren salbamena isilean itxarotea. Beraz, jainko on horren esperantzan jartzen ditugu geureak eta geureak ez direnak. Hemendik abiatzen da geure fedea, ez lehenago. Eta hemen jartzen gara jaunaren aurrean, isilik, esperantza horretan. Orain arte, geure egoerari begiratu diegu, geure fedeari, nondik abiatzen da. Baina evangelioari helduz,
Jesusek askoz arantzago garamatza. Zer dio Jainkoak? Hau da, azken batean, zer ote da heriotza bizitzaren bukaeraren aurrean Jesusen Jainkoak dioena? Zer dio? Beste era batera esan da. Geure bizia eta bizi ondorengoa lotuta, zer da gure bizitza zentzuz betetzen duena Jainkoaren aurrean? Izena, dirua, pietatea, debozioa, txintxo izatea, edo ezereza? Eta Jesusek esaten die ikasleei, entzun dugu, zoaz zatozte nire aitaren bedinkatuok. Hartzazue munduaren sortzetik zuentzat prestaturik dagoen erreinua. Zergatik ote? Gose nintzen eta jaten eman zenidaten. Egarri eta edaten eman. Arrotz eta atxean hartu ninduzuen tabar. Eta nola izan da hori? Noiz hartu zintugun etxean o jaten ematen eta geure bizitzako gora benetan noiz izan da hori? Nola izan da hori? Benetan diotsuet, nire seniderik txikien hauetako bati egin zeniotena, neuri egin zenidaten. Gaur gogoan ditugu gure hildakoak Jaunaren aurrean. Badakigu esku honetan uzten ditugula. Eta beraien alde eskatzen diogu Jainko errukitsuari bere ondoan onar ditzan. Ezin esan zer eta nola izango den hori, baina Paulo hori entzun diogu bigarrenean, senideok gutako inor ez da beretzat bizi, ez da beretzat hiltzen ere. Naiz bizi naiz hil Jaunarenak gara. Zergatik? Horrekatako hil eta piztu baitzen Kristo. Hildakoen eta bizien Jauna izateko. Eta fedearen buelta honetan, berriro, onda, salbamena, isilian itxarotea. Jaunaren salbamena. Eska dieza jogun Jainkoari, fedeak ematen digun esperantzaz, fede honek ematen digun esperantzaz, gure artean bizi izan diren eta heriotzak eraman dituenen alde. Beraiei esker bizi gara. Beraien alde eskatzen diogu Jainkoari.